Etxeparek kontzientzia osoa zuen bera zela euskaraz idazten lehena, eta konfidantza osoa agertu zuen, ordura arte ezkutuan eta gutxietxirik egon zen hizkuntza gurea, harro eta lotsari gabe agertuko zela mundu guztira. Euskara da kanpora eta goazen denok dantzara. O Euskara, lauda ezak garaziko herria, zeren handik hartu baituk beharruen grazia. Lehenago, ibaintzen hizkuntzarik azkena, orain berriz izango haiz, guztietan lehena. Euskaldunak edonondik preziatu ziraden, baina haien mintzaeraz denak ziren burlatzen. Inongo liburuetan eskribitzen ezpaitzen, orain ikasiko dute nola gauza ona zen. Euskalduna den guztiak burua altxabeza, gorenean ikusiko baitu bere hizkuntza. Printze eta jaun guztiek ura eskatzen dute, paperetan ikusita ikasi behar dute. Gogo hori konplitu du garaziko gizonak, eta haren adiskide bordelen dagoenak. Lehen inprimatzailea euskararen ura da, euskaldunak eskerturik aurkitu behar gara. Eta ilelori bai lelo, leloa zara ileloa, euskara da kanpora eta goazen denok dantzara.